jartzen du, olentzero dator? Eragio mutil, aurreko da. Bueno, Eskerrik asko da. Nita asko guztiet. Benetan. Kaixo kuadrilla! kaixo. Ane, Zer? azkenean iritsi dira Gabonetako morra! Eta zuek ez duzu aitzakiarik, kalaska, ez ikusteko hemen egongo gara zuekin, opor osoetan zehar. Bai, ez da naia gure reportaria galtzeko ere. Neburen minutu bat joko bat, Gure challenge-a. eta gonbidatua! Idoian jartzen du gaur olentzero datorrela. Na, a ber, Ja. hemen jartzen du, olentzero dator. Zake, suposatzen dut. Olentzero! Ematen duen bezala, hau ez denekio, baina olentzero dator. Eske, gaurkoa saio berezia da, Christmas special. Zenepaldia da, abesten jazuna, Hori da, benetan espiritua duzula, Kontagiatu dira zuk. Kontagiatu dizut, eske, gabonak iritsi dira. Zer, eta hori? Hau da, jertxea egiteko, gaurteko jertxea. Ba, nire pertsona maitatuei oparitzeko, sorpresa egiteko gabonetan. Zuk zerbait eskatu duzuan, Olentzero hori eskatu diozu? Edo mariko Bai, sorpresa. plan, zer nahi duzu? Sorpresa? Aritzuk, orentzo bertan esan duzu, sorpresa egingo duzula. Baina sorpresa ona. Eta zer da txarra. Nik iaz eskatu nuen, Nintendo Switch bat, eta hau ekarri ziaten, eta, bueno, Hori da, lehenetzi zenuelako opari material bat eta ez sentimental bat. arrazoia duzu. Opariek mota askotakoak izan daitezke, Claro. ez bakarrik opari materialak. Gainera, ez ahaztu, etxe guztietara ez direla opari fisikoak heltzen. Bakizu zer den opari batan, benetako opari bat, zurekin astero, hemen egotea. Aritz niretzat ere, hori bai dela opari ona. Bai, Momentu apartekatzea, Claro. disipena, bai. Bakizu nor den aditu hortan? Nor? Naia gure reportaria. Goazen ikustera zerrekarri digun. A ver. Kaixo bikote, gabonak iristear daude eta zen olako oparia daukadan zuentzat. Sarradia nire opari. Kaixo! Opari bat ekarri dizut, naia. Ja, oparia zuzenela uste nuen, Ander? Bai, ni eta apaintzeko gabonetako zuaitza, guazen toki polit bate bila. Bai, guazen. Oso ondo? Apaintzen dugun bitartean nik jolas bat, estatu dizut. Egia edo proba. Zein da mugikorrean gordeta daukazun pertsonarik famatuena? Wow. Ostras, esango nuke Andoni Agirre Gomez Korta. Hori nik ere badaukat, baina nik apostua ikusi eta ego egiten dut, nik Sarakoza. Wow. Hala, guazen apaintzera. Venga, jarri. Hala. Talentu ezkutu bat erakutsi. Toma! Ai, ama, bakeroekin. Tara! Hala, 10 sentadilla egin. Abiadura bizkorrean jarriko ze. How cute. It's very cute. Bueno. Buah. Bion artean, kaleko norbait hartu eta abestu ator. Ator, mutiletxera. Gaztaina ximelak. Egu berri on. Gabonetarako ikasi, egu Hori berri on. da, aio. Bueno, bikote, prest gaude gabonetarako. Eta ziur kalaskako ikusle guztiak baita, beraz, gabon zoriotsuak opa dizkizuegu. Hori da, eta ni datorren astean saltxa gehiagorekin itzuliko naiz. Ongi zan, eta Agur. musu pila. Aio! Eragio mutil, aurreko da. Bueno, Ja, esan nahikoa. Bueno, Ane, guk ez du ekarri zuaitzik gure platora, baina beste zerbait okurritu. Begira. Hau, eta hau, eta hau. Aia, Mariz, baina denetik Girnaldak ere bai, guretzat, ale, Dira. horrela. Pelotitak ere, girnalda pelotita. Gabonak Ere bai, iritsi dira duzu. kalaskara. Olentzero. Olentzero. Hori berria da, Eta Ane, Zer, beste gauza bat dut, ja, dela, gehiago? the cherry on top. Baiet. Polita, bezede. Ai, txabaian jarri bat dut. Hola, ez dakit letra, jo, ikasi behar dut. I don't wanna love for Christmas, there is just one thing I need. Ne, uste zerbait falta zaigula, Zer falta zaigu. Zaki, sentsazio daukat, zerbait, ez? Bueno, joango gara gurekin eta pentsatuko dugu. Zerbait ez zaigu? Seguro? Bai, bai. A ber, neko gozek harri dut. Gaurkoan gabon hauetan bai ala bai eskatu berde zuten bideojokoa ekartzea izuet. Hadi, bagoa zera. Gaurko
bideojokoa webet da, plataforma eta abentura generokoa. Bideojoko hau euskaraz duzu eskuragarri. Noizbait imaginatu duzu zuen burua armi-arma bat izanik? Nik ez da, bideojokonen trailerra ikusi nuen arte. Mesedez, zer da hemengo gauzatxo xalatu hau? Gaurkoan armi-arma baten azalean jarri eta kudantza egiteko, bino zede oain benetan. Gure maitarekin paseatzen ginela txori bat etorri eta berekin eramango du. Bino hor jungo gehagu bera salbatzera. Bera salbatzeko polilla batek globo bat duela esango digu. Globo hori erabilgarri jartzen badugu, txoriaren kaberaino igotzeko aukera edukiko dugula. Gure kuadernoa ireki eta bertan erreinuko mapa misioak eta bestelakoak edukiko ditugu. Eta aurrea ingo dugu erreinuko insektu ezberdinekin gauzak egiten. Inurriak, akalardoak, armi-armak, erleak, denen laguntzarekin txoriak harrapatutako zomorro guztiak salbatzeko. Eta gure maita salbatzeko. Gure armi-arma sareak egiteko abileziak martxan jarri eta hor ikusko zuen burua objektuak alde batetik bestera mugitzen, zubiak iten, igeri iten, eskeitean. Super xalatua da. Armi-armak maitatuko ituzute hemendik aurrea. Ane, nik uste dut ni josten ari naizen jertxea, hau baino politagoa badirela. Bai, ez duzu bukatu eta gainera honek politak dira. Hartzak. Hartzak edo. Bueno, hartzak edo, bai. Bueno, nirea da Freerex. Ze polita, bai. Katzkarla eta guzti. Hemen bere, bai. Zu, gabonetako espirituarekin etorri zara gaur, Aritz, I don't want a lot for Christmas. Jartzanekin badauka nahikoa. Aberrane. Dindandon, dindandon. Ego berrio. Adizkideok. Ikusi duzu ezela ioietan hartza. Egin behar da bete dela. Artaitxik. Ikusi duzu ezela ioietan hartzaiak. Gabonetako remix. This is the mark. Ez hori. Ane opari bat ekarri zuretzat. Niretzat, Zuretzat. opari bat. Bai, zuretzat. Nire txalentxa. Ez dizu ilusionik egiten, tia? Bai, ikusiko dugu. Dindandon, egu berrion. Galaskara, azkenean iritsi dira Gabonak eta guk egin dugu gure Gabonetako egutegi propioa. Egutegia, Anepek egin du. Nor zara zu? Sara, Zezen baki nahi duzu? zazpi. Zazpia? Zeintzuk dira tortilla patataren osagaiak. Patata, arrautza, Arrautza? ipura. Bai, baina zer gehiago du. Rize, norekin nago? Ilunekin. Ilun. Amaika, norbait blokeatu zu sare sozialen batean. Nik oroitzen dudala ez. Inoiz ez? Denak lagunak. Denak lagunak. Norekin nago? Jurikin. Lau. Laua? Nork egin dizu ostin azkeneko. A ber, nera amonak baldin badu. Balio du. Berak komentatu zidan zerbait lehenbizi. Gero erantzunian, etorreatu zen. Noiz nazura amona? Mertxe. Amona mertxe, erantzun egin barria WhatsAppak, Ja, bosta. Zein da zer duzun red flag bat. Ez ditutela mezuak erantzuten. Amona mertxe bezala. Hori, zein da mugikorrean entzun duzun azken abestia. Bueno, hain izan entzuten veneno de la fuente. De la Fuenteren veneno. Veneno, y aunque quiera yo, voy. Tu veneno. Jararekin nago, Jara, txokolatea nahi? Bai. Animatu gure ikusleik Kalaska ikusteko. Kalaska ikusi behar duzue, Bizitzako itxaropen handi bada. Musika Alaska. Aritz, gonbidatuaren txanda da. Ai, ama, Valentzera ezagutuko dugu? Bai, eta Mari Dominguez dator. Ja, Mari Dominguez, bueno, hau Kalaska da, hemen edo zer gertatu daiteke, Badezpada, zuen deportatu zera. 10-tik 8. Ni 10-tik 6. 10-tik 6? Bai, oso ondo pasatu. Hori da. Kendu ezatela dantzatu duguna. Guazen ba. Olentzero! Bueno, kuadrilla, hemen gaude gure gonbidatuen txokoan, baina Zakit, ez da etorri gonbidatua Olentzero. falta zaigu, etorri barzen. Agian abesten badiogu. Baina etorriko da. Ole, Olentzero. Ole, Olentzero! Ai, Olentzero baino beto! Esarri, zelan zau? Zaudete oso ondo. Emozionatuta. Zuen etxean. Jo, esarri! Enei! Nik uste kalera joan garen lehenengo eta behin, eta gero pentsatuko guk abera zer galdetu, bale? Vale. Nor zara eta zer egiten duzu? Ni asier burgete naiz. Torea,
showmana, pelikula grabatu dut, aurten. Pelikula grabatu zorten? Primizia. Ostras! Primizia, Kalaskako Gustatzen zait, primizia. Kalaskara datorrela jendea azken aldian primiziak ematera, osea. Eta gero, hori, nire antzerki taldea, showak eta konpainiarekin, AB Shows, Asier Urgete Shows, eta bertan mugan, Anepe egon Ni egon naiz, Egon zara ere, egon gara batera dantzari lanean, moduan Anepe egon da. Oso guai dauz gainera. Ba, kalera joango gara, ze beste galdera bat daukagu. Daukate? Osan da. Zein da zure gabon kanta gustukoena? Ez dakit, Eragillo ator edo horrelako baten bat, bai. Hori. Ni bat ere ez. Bat ere ez? Ez, eske... Nik dut- Sartzen abila, ez eskatu. Nik dut bat, usten jaztu besten? Bai. Estalki gabe dago abere artian, guztiz altxua dana zeru talurrian. Pizka bat da kristaua eta horrela, baina Hoi da. familiko zarra da. Amen. Eta kalera joango gara, ze galdetu diogu jendeari, ia ze opari ez duten nahi jaso. Ez aurtengo duten gabon nahi. honetan. Ez duten nahi. Ez nintuzke nahi aurten, pues, animaliak ekartza opari bezala, porque gorrotu ditut. Bueno, nik enuke nahiko pari materialik, nahi hobe nire inguruko jendeakin pasa, gabonak. Plan, arropa edo zerbait, ze beti, zure estilo propio daukazu eta zure gurasoak, pues, ez dakite zena izun exacto, eta... Aurten gabonetan nahi dut irakurtzeko liburua. Beti eskatzen dut zerbait kulturala. Ez dakit, sarrera batzuk, kontzertu Hori ona batera da. joteko, edo Hori oso antzerkira ona da. bateko, edo... Esperientzia bat. Hoi da, zerbait, bai. Antzerkira joteko, hori ona da. Gainera norbaitekin partekatzeko. Hoi da, ez? gainera, hoi da, bai. Aizuan eta jolasa zer? Beti du jolasa, baina. Bitu. Ez dakit. Bagian nik zerbait badakit, Bai, Zuk duzu jolasa gaur ala? Jakin, ni gaur sorpresak ekarri ditut. Ala! Sorpresa asko, bai. Guretzat? Baina sorpresak afal ostean datoz, Bai. Ba, guazen afaltzera. Faltera? Bueno. Ja, bai, hemen ja, postra oso goza, baina zer. Sorpresa edo, zer da. Sorpresekin hasiko gara? Bai. Bai, venga, aritzekin hasiko gara. Vale. Venga. Kaixo potxolo, egu berrion, familiakin disfruteu, korek esaten zuen bezala, betidanik izan ez bada, betirako izan arila. Esko maite zaitut. Aritz, maitia egu herrion. Gure txeko atia zabal-zabaldik dakazula zutzako, maite izugula eta lastrante. Hola, Aritzi. Hola, Gaztana. Hemen gauz, gure bi mutilak, gure jarraitzaian dienak, oso arro gauz egin dozun bide guztiagatik, eta... Zenbat antzoki eta zenbat esena toki gainean itugu, eta zer postazionagaz eta zer adotazen duraz. Bizi erdi baino gehiago daragu elkerri iraguantetan, da beti zabiz neure abeslari pribago izeten, benetan be eskerrik asko maitetu dela, urte askotako izeti. Bakizu asko gutxutela, ia lokatu gaz urte askotarako zitzen dugun, uste dut lagunen arteko proiektu zupolitz bateko gure. Aritz, Lastana, orain gogoratzen dut txikia zeinean nola esaten zenigun nagusitan lehoia izan nahi zenuela. Eta bera handi gutxira esaten zenigun musikaletako aktorea izan nahi zenuela. Jarraitu ametsak eukitzen, jarraitu amesten, asko maite zaitu Lastana, agur. Kaixo, Aritz, Lastana. Badakizu Kalaska, ez dala nire edabeko jentiaren zan. Baina, zu ataratzen zarenez, neko soztura ikusten egin. Gustora, zu ikusten, anete ikusten, uste dut gaztetu batzen izan Kalaska ikusten. Musu bat ez da familia guztien. Ai, eskerrik asko da hori. Ni asko gutzuet, benetan. Anepe, bai, zure txanda da. Hola, Ane! Beitu hemen junto gaz familia dana, zuri besarka da handi bat emoteko, eta esateko oso posi gau zeiten dozun danagatik. Hane, besarka fotolo bat, eskerrik asko iten zabizen guztiagatik. Gaboz oriontzuak pasau eta badakizu beti, imaiko hori. Anepe, badakizu asko maite dutzugula, oso garro gauzela zutaz, eta gelitzatzen bide luze honetan horregungo garela zuren da. Ondela denpor asko ezaututen garala, eta zabez, momento superrona pasaduz batera, espero korran izeti betirako, gabon superronak pasa, bizotzez, disfrute pilo bat, merezizu, bale? Asko gutxut.
Bueno, orain jan ez ugaz, zuri bebai... Polita! Polita! Mila esker behar nire lagunek, familia eta zamiri ere. Eta zuretzat ez dago sorpresarik? Eixo zier, txoritxo batek esan dit, gaur kalaskatza dela opariak ematen, eta ia esan eta barrituz zueti zaude asko emateko prest, oparitzeko eta maitasuna zabaltzeko pasatzen zareleko guztietatik. Eta, bueno, horregatik bideo txiki hau bidali nahi nizun besterik gabe sorpresa txiki bat egiteko eta eskertzeko guzti hori. Merezi dezulako, mila muxuk, hor! Ze polita! Guzu bat ere loreari, mendik ez da. Mutu bat lorea. Bueno, uste dut agurra esateko unea dela. Nire animalen inau, nire dago sensiblon. Eskerrik asko, hasi retortze harren. Jarraitu azier zaretan, ez da. Egu berrion, ondo pasa guzti. Eta txintxoak izan. Agur, agur. Aio, aio.